Lehen urteak dira garrantzitsuenak haurraren garapenean. Horixe da Orereta ikastolaren premisarik handiena. Haurrak etapa honetan, haur hezkuntzan, hasten dira lantzen adimen gaitasunak, nortasun ezaugarriak, gorputzaren ahalmenak eta sozializaziorako zein harremanetarako oinarriak. Zimendu sendoak eraiki behar dituzte, gerora horren gainean altxa eta aurrera egiteko. Eta pedagogia eraldatzaile eta berritzaileen bitartez naiz material propio erabiliz laguntzen diegu horretan Orereta ikastolan. Haur hezkuntzako gure proiektu pedagogikoaren oinarriak haurren ongizatea eta konfiantza dira. Haien autonomia berriz helburua. Ikasleen beharretatik, nahietatik, gustuetatik, jakin-minetik abiatuta egiten dugu lan. Haurrak erdigunean jarrita. Konfiantzaren eta integrazioaren pedagogia abia puntu, beste zenbait korronte ere kontuan hartuta, haurraren senetik eta errimotik abiatuta aritzen gara. Bera da bere bizitzako protagonista, gu bere bidelagun gara. Haurrak gaitasunez betetako pertsonak direla eta ikasteko berezko gaitasuna dutela sinetsita baikaude. Profesionalen formazio jarraiaz gain, Orereta ikastolako espazioak ere erronka horri erantzuteko prestatuta daude. Eta behatzeko eta lan egiteko modu berritzaileak jorratzen ari gara. Haur hezkuntzako eguneroko jardunean isla du horrek denak. Eguneroko jarduna eta funtzionamendua baitira esandako guztia hezurmamitzeko plaza. Sarrera eta harrera atsegina dira egunari ongi ekiteko bide. Haur hezkuntzan, goizeko zein arratsaldeko sarrera ordua malguak dira Orereta ikastolan. Haurren zein familien erritmoak eta beharrak gehiago errespetatzea, familiaren eta ikastolaren arteko harremana zuzena, pertsonala eta iraunkorra izatea, haurrek ikastolan sartzeko goxo aldatu eta prestatzeko tartea izatea, eta ikastolaren eta etxearen arteko bidea xamurtzea dira sarrera malguaren helburuak. Bide batez esan, familia kontziliazioaren mesedetan, Orereta ikastolan goizeko zaintza txokoa eskaintzen dela, 7:30 9 arte. Goizeko sarrera malguaren ostean, zirkulazio autonomoa da Orereta ikastolako eskola jardunaren abiapuntua. Jolasa eta esperimentazioa zimendu garrantzitsuak dira haurrentzat, beharrezkoak bizitzen ari diren mundua ulertu eta kudeatzen ikasteko. Jolasaren eta esperimentazioaren bitartez, norberaren garapen erritmoak errespetatzea lortzen da. Autonomia, talde lana eta harremanak aberasten dira. Eta guztiaren gainetik, haurrek bizitzan aurrera egiteko beharrezko duten konfiantza garatzen dute. Zirkulazio autonomoak horretarako bide ematen digu Orereta ikastolan, lanerako txoko ezberdinen bitartez. Zirkulazio autonomorako garaia amaituta, bilgunea da eguneko hurrengo momentua. Talde bakoitza bere tutorearekin biltzeko unea hain justu. Hizkuntza zehatzago eta sakonago lantzea, errutinak sendotzea eta kontzeptu zein eduki berriak txertatzea dira une honen helburu nagusiak. Irteerak eta txangoak ere eguneroko martxaren parte dira. Jolas garaiak, herriko parkeetara irteerak, baso eskola, ohikoak dira. Beste batzuk aldiz, noizbehinkakoak, leku, disiplina edota ekintza jakinek ezagutu eta egiteko txangoak. Guztien helburuak ikasgelan landutakoan sakontzea, haurren autonomia garatu eta indartzea eta umeak bizitzarako prestatzea dira. Baso eskolari dagokionez esan, aire zabaleko gune pedagogiko propioa dugula Orereta ikastolan, aina bitarten gure hezkuntza proiektu osoaren parte izan eta hura indartzeko, aberasteko eta osatzeko. Hezkuntza proiektuaren oinarri eta helburu pedagogiko berberak ditu baso eskolak. Ez da haren osagarri, haren parte baizik. Basoa ikasgela bat bezain ikastola da, eta natura bera da baliabide didaktiko garrantzitsuena. HH3-tik HH5 arteko ikasleak 15 egunero joaten dira ikastolaren aina bitarteko baso eskolara, goizeko edo egun osoko saioak egitera. Jangela ordua da goizeko eta arratsaldeko eskola jarduna josten dituena.
Orereta ikastolak jatordua eta jangela ordua hezkuntza proiektura lotzeko eta bertan integratzeko apustua egina duelako diogu Josi. Hala, jangela garaian, besteak beste, aurrei behar duten moduan jateko aukera eskaintzen zaie, erabat txikituta edo zatitan. HH2 eta HH3ko umei siestarako aukera eskaintzen zaie bazkalostean. Eta aurrek behar duten erarte erabiltzen dute pardela. Haur hezkuntzako ikasle zaharrenentzat, jatordua eta jangela euren autonomia eta ardurak lantzeko heziketa eremua ere izatea nahi du Orereta ikastolak, eta hala dihardugu lanean. Bide nabarra aipatu, Orereta ikastolak sukalde propioa duela Añabitarten, eta adin eta maila guztietako ikasleentzako otorduak bertan prestatzen direla. Bertako ekoizleen produktuak kontsumitzen saiatzen gara, besteak beste, herrigorarekin kolaboratuz. Bestalde, zerbitzu osagarriez, tartean jangela orduaz arduratzen diren profesional guztiak ikastolako langileak dira, eta beraz, zuzeneko harremana dute pedagogia proiektuan jarduten duten lankideekin. Hasi moduan amaitzen da eguna ikastolan, goxo eta malgutasunez. Ipuin bat irakurriz, dantzan edo abestuz borobiltzen da eguna. Arratsaldeko ohiko irteera orduaz gain, HH2ko aurrak bazkalostean edo siestaren ondoren jaso daitezke. HH3koak nahi izanez gero, bazkalostean jaso daitezke. Sarrera malguaren helburu berbera du irteera malguak. Haurren zein familien erritmoak eta beharrak gehiago errespetatzea, familiaren eta ikastolaren arteko harremana zuzena, pertsonala eta iraunkorra izatea, haurrak ikastolatik goxo eta pozik ateratzea, eta ikastolaren eta etxearen arteko bidea xamurtzea. Eta halaxe dihardugu egunero lanean. Eguneroko lanean, pertsona baikorrak, berengan konfiantza dutenak, akatsei beldurrik ez eta haietatik ikasten dutenak, aldaketen aurrean kikiltzen ez direnak, ezintasunei aurre egiten dietenak, eta laguntza eskatu zein eskaintzen duten pertsonak hezteko ahaleginean. Aurrera egingo duten egungo eta etorkizuneko pertsonak hezten.